Hola zuek, ze moduz, ongi etorri beste bideo batera. Bueno, lehenko gauzia barkatu, porque guanaiz pila bat denbora desagertuta, baina eske udia etorri da jai asko eta jai joan hostian, que guztia etorrin. Orduan baina izango oso ondo grabatzeko eta hau eta beukiot fatal. Orduan, bueno, gaur oporretara noia, hau ikusten egongo esaten momentuan ja oporretan egongo naiz. Naiz un desastre hau grabatzen hain berandu, baina egisa da Gasteizko jaitxak izan dira eta Gasteizen egon naiz, ez dut egizurk esan behar. Orduan, toga bien prestatu nitxun gauzak, hasi, eta gaur bagoiaz. Eta dana jaso aurretik, erakutsi batzuet zein izango dan nire maletia. Bueno, lehenengo, klaro, ez dut esan ora bai, noia oportora, junekin, ere kuadriako junekin, 7 egun, eta bueno, gero ikusiko dugu gauza desberdinak. Eta, klaro, guga unas ratas, eta hartu dugu, hegazkina sin maleta, ¿no? En plan, con equipaje en mano. Eta orduan, nire ama, ella, que es una visionaria, erosi zeban nire tiakin batera, bisek mochila iguala, Amazon eta TikTokeko mitiko mochila virala. The question is, bueno, TikToken erakutsi betzelakoan mochilia, a ber. Aurretik dauka hemen poltsiko bat, beira bakarrik sartzen dana, bueno, dauka ja hemen mochila bat sartuta, txiki bat. Gero dauka hemen poltsiko impermeable bat, que hau dator super ondo, porque kontrola pasatzerakoan likidoak eta erabilozun, así que hori ondo. Gero dauka hemen eskinetan dauzka engantxe honek, tamen rejillak hemen ez dokate eser, baina terkina sartukot, edo, bueno, supongo. Hemen ja daukat botella sartuta, naturakoak edago etxo un kristo, baina da ura hotzen mantentzen da bena. Eta guaixena da, zabaltzen dala osoik. Vale, hemen alde honetan dauka kompartimento bat gordeetzeko, pues ez dakit barruko arropia edo. Eta hemen, bueno, gordekot kamaria seguramente. Hemen dauka beste poltsikoetxo bat, pues kargadoriak eta gordeko dutenak. Eta gero, hemen ikusten duzuen katxarro hau, motxila barruan, da, zapatak gordeetzeko motxiliak azpixan, dauka apertura hau, tamen esatozu, pues zapatak eta geratzen dian. Gero, hemen dauka beste kompartimento bat, pues hemen ez daketxe salan gorden plan gauz importantiak. Esto es una nahi nipa lapurtzia. Baina, ez badozun nipa nahi lapurtzia dauka hemen atzian, pues gordeitzeko karteria, mobila, giltzak, tal paskuales. Guaixena dagoela hemendik akoltxauta, eta dauka asak bebai akoltxauta. Eta dauka eskenengo poltsiko bat, dala ordenagailua, tableta, bueno, berez, hori gordeitzeko da, baina zu gordeitzeko duzu, pues loketa beteta, hemen, atzian. Eta, listo, hau da motxilia. Hori erakutuko tuet, zima gaur sartu bioten eta ikusiko zuen el drama, daukate hoian jarrita datuet izarak. Eta hau da, eruan bioten dana, edo eruan nahi dutena. Dauko hemendik. Hau da, lo que más me preocupa, porque zuek behitu zima gauza euskaten, eta nire ustez zipoaz. Jertze hau mitikoa dala, que ondo geratzen da loreak mendianekua. Eta euskate hemen toaiak, duda daukatela ze toaia eruan, bueno, hau fijo, porque da dutxakua, eta gero nire lemusinak lagadu ezta hau, baina uste dut hau finagoa dala. Liburu hau dala todo lo que sé sobre el amor. Edo horten zan funda honekin dagoela super guai. Gero hemen dauzkat, pues, kargadoriak, feedbetan kargadoria, cargador portatila, aurikularrak. Kleine eza muy importante, porque daukat kreston trankazua. Hemen, Euskal Herriko neska gaztien abanikua, que viene super bien, eta kolorin txixetakoa. Ikusteko betaurrekoak, bueno, ez dia wild turtle dauzkatenak guzketakoak, baina, bueno, ez diartez. Hemen barruko erropia, txankletak, bi baino jantzi, gordeitzeko joyitak, ez dakit pijama luzia edo motza eraman, txaketa hori ez dakit eruan goten edo ez. Eta hemen erropak, que ahora os lo enseño con más tranquilidad. Erropekin zepasatzen gal, nire dutela eraman 2.000 milioi arropa bada ez? Bueno, pues ezin da, porque evidentemente maletan ez da kabitzen. Orduan ja, eruan egoten bi gauza jantzi ditut dala top hau eta praka honek erakutzen ebala. Ez dakit, igual instatik erakutzen ebala hol baten, diala super komoduak leftisekuak. Eta aldotela kombinau pues beste edo topekin. Eta bueno, lehenengo gauzia aukeratu, bueno, sartu gotela azkenengo momentuan, da konjuntoa hau, xeinako konjuntoa hori zinebala, 3.000 urte, oza, oindala 3.000 urte. Dala, tipo, alkondara motz bat crop top eta praka honek, que, pues, da, un poquito más elegant. Gero, praka honek, luzie bakarrak aldotena kombinau, pues edo zer gauzakin, pues, porque, txika, nik ez dakit oporton segura aldin behar da ben, hemen bezala, edo, ikusi dugu eta temperaturia ez da txarra, pero
igual aizetxo badator, eta bueno. Praka luze honek, pues porque ya es animal print, gero topak edo kamisetak aukeratu ditut. Hau, erosin ebala, Holanda bigarren eskuko denda baten, que, no, nada, jendea asko jejako gustatzen, porque da oso kolorintxe baina. Bakigu batxelakoa dan, eta ze gustatzen gakon. Top basic urdin bat erakutzen ebala, seineko jolian ez, bindedeko jolian. Geratzen dela, ondo eta ez dago asko estutzen. Evidentemente, bueno, erropia ez dago plantxauta, ontxe plantxau biot. Evidentemente, no podía faltar Olaia eta Jofe, berakoa daki, eski kamiseta hau, me encanta. Gero, hostia, zema gauza sartu duten, top beltz bat, pues, dozearrekin jazteko, no? Top beltza, hau, kusiko zua ontxe prakak erakustu dutenian, super ondo geratu da, nire ustez. This top, holan pixkat, indie, vintage, bueno, ez dakit zela ditzen dan, mobi da hori. Kamiseta zuri basiko bat, eta kamisetekin bukatu dugu. Prakak. Maila batzuk motzak, en plan bikerrak, porque aldozu jarri edo zerrekin, eta zoiaz, komoda, iztarrak ez dutzu errozatzen, eta goitik alzajun supermona. Gero, nire praka mantel maravillosuak, que hoy modan dare, ez dakite oporto modan egongo dien, pero a mí como la moda me la suda, ba horrek. Eta more honek, geratzen diala superrondo eta iztarrak ez dabela rozatzen, lehen erakutze dutueten kamiseta naranja buru bitxuenakin, eta azkenik, San Ferminetara eraman eban, prakagona hau, dagoela super simurtuta, atzetik, osea da praka eta gero dauko horretik algona. Eta hori en cuanto a outfit, baina, uste dut kendu biotela, se ikusi dut, oporton darela, asako merkadillo bigarren eskukuak. Y eso me motiva. Eta claro, eramaten badot gauza asko, pues jasartzen. Jasartzen y ya es un cristo. Vale, eta hoenko ya es con lo que más me preocupa. Zuek benetan, hau da, kerrezen problemoia. Badakizue abioian aldala eraman, bueno, en la maleta de mano, 1 mililitroko potetxuak eta guztira ezin da behin litro bat baino geixo. Vale, pues ya hori arazoa. Ze erosi dut. Txampu eta kondizionadore hau, porque, claro, nera mazati hau porretan dar, eta ezinik ezun pelura eta hartu. Orduan erosi ditut bitxiki honek, ez dakit onak izango dien, pero mira, ya, es que zan modo desesperación. Gero daukat, abeneko crema limpiador, oza, crema gel limpiador hau, porque nik behar dut arpegixoa garbitzu, behar dut eskinkerrain. Hau, pikadurena, porque pikadu ez de hemen. Osa, zein pikatze dut hemen, ba, kriston eskuria. Vale, cremas del sol, eraman bian eman, hau, pelukua dala naturala eta da superrona. Eta gero aurpegiko hau, beste hau, baina, klaro, nik uste dut jatela sartu behar. Orduan, pues, lehen ez dugu gorputzekua. Gero, kutsilla bat de viaje, baspare, cuestiones básicas, desodorantia, bebaida naturala, kremian marka igualekua, lentillen likidua, porque una persona es ciega. Eta gero dauzkat. Toallita desmaquillantiak, maquillaje ondio ez dut prestau, que también es otro drama. Hortetako zepilua, dala de bambu, bueno, dago ya hecho un cristo, baina de bambu. Hilerako gomitak, nire peinauak itxeko, eta bastoncilluak, berrera bilgarraxak. Falta jat, makillajea eta joiak. Nire ustez, jasartu behar. Noia, enpaketatzera dana eta erakutuko zuet, a ver, como... zapatak. Vale. Txankletes aparte, porque claro, es invisibilidad en txankletekin se kerriztoan aldapak dare. Eruan biot, nire lengu zeinak eman doztan, bere adidasak, karpitxu me ditut, mega komoduak, baina bueno, ni plantilla jarri gat, porque ya necesita comodidad ante todo. Eta gero sandalia honek, diela beltz basiko batzuk, baina dia super komoduak. Ze pasatzen da, eurixeitzen badau, bustitzen dia eta irresta bitzen daiz. Así que, holan, pa que no llueva. Eta bestela, pues oinutzik, porque es que, no sé, yo ya no sé qué hacer. A ver, gente, dekogu arazo txubet dia, amaikak eta hogeita lau, Junelok, bueno, es que ni Junelok ditzagat. Junelok esan dozta ontsi bertan, berak eramatea bela, bi praka, bi soineko eta ja, eta nik daukat como asako erropa. Jasartu bihar, eta ez daukat denboria, porque ondio, es que ez dutue kontau, maitxi eskotxia daukat.
me da paniko, baina kotxia daukat, bergaran dagoia. Eta nire gorazuak Dario Porretan, eta nire aitak ditu dozta gaur arrankau kotxia jun aurretik, dani, drama máximo. Pues hori, eta daukat, como bergarako beste puntan, beste puntan, zementerixuan. Daukat hau dana jasotzeko, entzitatzeko bidixo hau, edegotzeko. Jumi naiz, kotxia arrankatzera, jumi naiz pelukerixara, landariak uriestatzera. Baskaldun biot, eta bostak laurden gutxi jumi naiz jumnelon etxian. Procedemos con el drama, venga. Zuentzat, izan dira, segundo batzuk, baina niretako un puto siglo y medio mierda hau betetzia, osea, desesperau naiz, asarretu naiz, eta aradot arropa guztia, berriro sartu dut arropa guztia. Nera mai ditu, jat, bueno, un cristo. Total, que nik uste dut, más o menos, que we have. Faltakatela gauza sako, bai, zero drama, ya está. Es que ezin dozu eraman egon badeko itzerako outfit bat, olako motxila baten, porque ez da sartu. Bueno, jarri niz menoian erakusteko dana, porque bestela eske ezin dut. Ikustu zu, hemen dokat jertzia gaur irbango dutena, hau, ni de palo, evidentemente, ez da sartzen motxilan, porque dauka kriston gorrua, bueno, jartzen dau loreak, da superpolitxa, baina pila bat okupatzen dau, porque dauka tipo dobletela. Así que, hau, jantzita, gainean. Hemen daukat mosketoi bat, super importantia, poltzan eramateko, ez lapurtzeko. Poltzia garbitzen dago, porque Gasteizeko jaixetara eramanean, eta zegoen itxun krista, así que dago lavadoran. Hemen dauzkat aurikularrak diela honek, que izaten dozu kekutrez, baina superrondo datoz logeratzen zabian ez jausteko. Baina, que tiene experiencia de dormirse en buses. Erlojuan kargadoria ez dut eruan behar, basikamente jatelako sartzen. Beta horrekoak eramango ditut bat eta bakarra niz eta daukaten 35.000ko kolekzio bat, porque honek dira optikakuak eta de los que más me fío. Bueno, motxilia dago, talke a explotar. Putada bat da, botella eruan behar izatea hola, porque kentzen dutu pila bat deku. Pero es que behar da botella bat, ez gastatzekoan organoak. Bueno, lehenengo, hemen ez dakitxaukaten, klenizak eta motxila bat. Lehenengo poltsikuan, when we open, daukat. Lehenengo nezertxerra, hemen daukatela. Makillajea, gomitak, hidrofilm, porque soñeko bat sartu dut, eta kutxillia. In the second one, que ez dakit algo duten atera, daukat beste dana. Es que literal la presión sartu dutela. Beste dana, que viene a ser, pues dentillen líquidua, jaboi horpegirako, suavizante, gel ez dut sartu, jo nek eruango dau. Champú, desodorante, cremas, varias. Sin más. Venga, sartuko dugu, osea, sartuko da, zuek lasai. Piskat itxondo zu gultza, temes, motxilia apurtuko dalako, baina, eske no queda otra, porque claro, nik hau dana behar dut. Es un básico en mi vida. Claro, etxian zarenean ez akonturatzez magauzera betze dozun skinkerra itxeko eta makillatzeko, baina zenian kanpora me kauen. Vale, abrimos the big one. Vale, de kogu. Barruko erropak, irbango txugetadore bat jantzi daukatena, beste bat, bibikini, eta bueno, asako barruko erropa, vamos. Eta, hierriz, everything. Everything. Sartu dut. Bueno, azkenian eta... Zue, que sufrimiento. Eramaten dut. Prakamot morea, jantzita euskaten praka beltzoat. Soineko hau de kuadros eta luziak. Eta kamisetak ez dakit zela gauten barruan. Playako toalla eta dutxarako toalla bat. Binaiko nitxunera manillerako beste bat, bai, ez da sartzen. Así que, pues te jodes. Bedaberkoak ikustekuak, porque es que... Ai ama, fundia boi hau inda, bez, porque ez da sartzen. Eta zapatak, es que bez, behitu. A lo que me refiero. Botellak okupatzen dut hemen ja laurden bat, motxila, laurden bat. Zapatak dare hemen behian, que berez poltza hau da, holan luzia, baina, nola, nik daukaten, hankaen anua, ja leliau. Dauzkat, holan jarrita, eta ointzen duzu bueltia eman, eta gutxia okupatzen dabe. Jartzen duzu hau, hola, txak, sartzen duzu hemen beta horrekuak, eta erropa dana, holan, ras. Ondo aplastatzen duzu. Eta sartzen duzu, barruko erropia, gainean, pues, aldozun bezala. Izten duzu, la motxiliak esplota enbia dago.
Baina confiamos en que aguante. Hemen oso ondo izten da, baina behitu ez taldetik gauzak ertetzen. Sin más, es que un circo, mi vida. Porque esaten dut beten, es que botelliak okupatzen dau mogollon. Sin más. Piskat zabalik badoia be, no pasa nada. Vale, eta gero hemen atzeko poltsikuan sartu dut kargadoriak, abanikua eta horrez pixan liburua. Joiitak falta jat, eta jazta. Eta oin, very important, izten duzu hau. Eta daukamen USB-a, osea USB-a bai kargatzeko mobila. Eta beste aldetik, be bai, klak. Eta ez duten dozu, eta geratzen da motxilia horan. Bueno, motxilia jantzita geratzen da horan. A ber, berez kabitzegat gauza gehiago, porque badare huekituak, adibidez hemen, pixan zapaten lekuan badago, hemen ez dago, bueno, sin más. Ez dutela han gauza askorosiko, porque jasartzen. Zela etorriko gan bueltan, pues mira, no lo sé. No lo sé, porque un dio, poltzan sartu biot kamaria, beti eramate beten ez zerra, jertzia, mobila, giltzak, karteria, klinesak. Gracioso. Bueno, zuek, hauxe izan da dana, espero dut gustau izana, nire dramak motxilia montatzen. Hau ikusten egongo esatenia, esan dut zueten bezala, oporton egongo nahiz edoia bueltan, eta biko zue, pues, oportoko gure bibentziak eta gure gertakari danak, beste blog baten, así que bueno, hurrengo blogera arte.